Gaurkoa Burdinesiako denboraldi honetako azken saioa izango da. Beraz, alde batetik, aktualitatean pilpilan dauden hainbat gai landuko ditugu. Eta bestetik, kurtso politiko honek koiunturalki izan duen garrantziagatik eta sortu duen zeresanagatik horren inguruko errepaso eta balorazio batean sartuko gara. Hau guztia gaurko saioan Burdinesian. Ongi etorri. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Gabon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan nirekin Ezkerretara Garazi Larrion. Kaixo. Eta eskuinetara Nadia Pérez eta Garazi Navarro. Ongi etorri hiru neskak. Beti bezala aktualitatearen natalarekin hasiko gara, beraz ikus ditzagun aste hauetako albisteak. Lo que sí que les puedo adelantar es que esas medidas no tendrán una duración de 3 meses, sino que se extenderán hasta el 31 de diciembre de este año. Sánchezen gobernuak urte amaiera arte luzatu du krisi testuinguruak sortutako inflazioari aurre egiteko neurri sorta. Errege dekretuaren luzapenak urtean 14.000 euro azpiko errenta duten familiei hilean 200 euroko bonoa onartzeaz gainera luzatu egingo du erregai litroko 20 zentimoko laguntza. Garraiolari enpresek Sánchezen gobernuari eskatu diote erregai litroko laguntza 20 zentimora igotzeko. Dena den agerian geratu da laguntza horiek erregai enpresek xurgatzen dituztela. Gauzak horrela, erregaiaren etengabeko gorakada erabiltzaileen bizkar eroriko dela dirudi. Abuztu amaierarako 3 euroan egon liteke gasolina litroa. Testuinguru horretan, Kontseilu Sozialistek manifestazioak egingo dituzte uztailaren 2an, Iruñean eta Bilbon. Protesta horietan gasolinaren prezioa mugatzea eskatzeaz gainera langile klasearen soldaten aurkako expolioa ere salatuko dute. Gasolinaz gainera, salbuespen iberikoak argindarraren prezioa jaisteko egindako promesa ere ezerezean geratu da. Gasaren prezioa mugatzeko neurria indarrean jarri zenetik beherakoa baino goranzkoa da argindarraren fakturaren joera. Sánchezen gobernuak argindarraren gaineko zergan jarri du orain muga. 10%tik 5%ra jaitsi du argindarraren beza. Duela urtebete zerga 21%tik 10%ra jetsi bazen ere, maximo historikoak egunez egun ari dira gainditzen. Ipar Atlantikoko aliantzak bere segurtasun eredua ezartzeko goibilera egingo du Madrilen hilaren 29an eta 30an. Goibilera herrialdeen batasunaren erakusgarri izango da Ukrainako gerraren testuinguruan. Segurtasun ereduak indar berezia jarriko du hegoaldeko hegalean, hala Magreb eta Sahelen gaineko arreta berezia jarriko du, Errusiaren eraginak jopuntuan jarriz. Brebeta eta basoa euskaraz egiteko aldarrikapenak aurrez aurre jarri ditu Frantziako Hezkuntza Ministeritza eta Seaska. Seaskako irakasle eta ikasleek Baionako Akademia Ikuskaritzaren egoitza okupatu eta gero Hezkuntza Ministerioaren erantzuni jaso ez eta Euskal Elkargoak hartuko du bere gain brebeta azterketen zuzenketa. Leioako 5 aske plataformak euren aurkako akusazioari aurre egin eta zigor ekonomikoari aurre egiteko elkartasun kanpaina abiatu du. 45.000 euroko zigor ekonomikoez gainera, 40 urteko kartzela zigor eskaerari egingo diete aurre. Prozedura 2016ko ikasleen mobilizazio baten ondorioa da. Auziperatutako birentzat 17 urtekoa da kartzela zigor eskaera. Manifestazioan bertan 5 ikasle atxilotuak edo atxikiak izan ginen eta momentu hortatik goiti inputatuak. Eta hainbat
kargu leporatu dizkigute geroztik jakin ditugunak. Militantzia politikoa zigortzeaz gain, militantzia politikoa oztopatzeko modu bat ere bai. Ze orain 45.000 euroko gastu batzuei aurre egiteko gure buruak inplikatu behar ditugu eta gure inguruak inplikatu behar ditugu nolabaiteko kanpaina bat egiteko eta lanean jartzeko diru hori ateratzeko eta horrek ere nolabait muga bat suposatzen du militantzia politikoa aurrera emateko. Ezker Abertzaleak Jai Batzordeak medio mugimendu sozialistari ezarritako beto politikoak aktualitatearen lehen lerroa hartu du. Mugimendu sozialistak txosna jartzeko eskubidea aldarrikatu du eragile denentzat, hala mugimendua ekonomikoki ito eta sozialki zokoratzeko estrategia legoke betoaren atzean. Hernaniko mugimendu sozialistak udaletxea okupatu eta alkatearen erantzuni jasoez eta txosna jarri du azkenean San Juan festetarako. Bilboko GKSek ere Deustuko Jai Batzordea jarritako beto politikoa salatu du. Beto politikotik desalojora, Legutioko desjabetuen hotela ustuko dutela jakinarazi dute. Zentro Sozialista, Mugimendu Sozialistaren elkargune eta auspo izan da 3 urtez. Prozesu judizialaren ondoren, ebazpenak asteartean itxiko dizkioateak desjabetuen hotelari. Desalojoa salatzeko eta ustutzeari aurre egiteko 3 eguneko egitaraua antolatu du Zentro Sozialistak. Antolakuntza politikorako guneak edatu eta horien defentsa egiteko ekimena izango da gaurtik hasi eta asteartea bitarte Legution. Bueno, nahi duzuen moduan, has daitezkete komentatzen nahi dituzuenak. Bale, nik igual komentatzeagatik eta bastante, eguneroko nitzaiten nahi gana asunto bat badalako gasolinan prezion igoerana. Egunero aiga ikusten nola idan prezioa etengabe igotzen, haizen esaten 2 eurota igotzen ja mundu guztintzat izango zela olako lokura puntu bat, baina ikusi dugu hori ere pasadola. Eta nik uste oso gai importantea dela lantzeko, gasolinarekin bezala beste produktu batzun garestitzea edo prezioan garestitzea ere izango litzeke, baina kontutan euki beharra ukeulako tendentzia guzti hauek ematen nahi diela langile klasen soldatan lapur eta izugarri baten ondorioz, eta hoi argi gelditzen dela estatuta enpresak haidelako izugarrizko benefiziok eta etekinek ateratzen oraindik auzi honekin, ez adibidez aurrekon ateratzen zen notizitan Repsolek krisi aurretiko onura berdinek irabazi ditula, ezagitzen bat milioikok dien, gobernuk ere 3 izen nahi diela dituzten etekinek, eta kontutan euki barra ukeula, azken finen gobernuk eta zerga bilketa bidez haidiela enpresari eta burokrata ezberdinen soldatak eta diru sarrerak bermatzen, eta gaina hoi haidiela saiatzen saltzen edo beraien aurpegi zuritzeko erabiltzen dutela, adibidez Espainiar estatun nola gobernuk 20 zentimo horiek ordainduko zituen eta nola idan saiatzen erabaki batzuk hartzen, langile klasen egoera izateko horren okerra, baina argi gelditzen dena zerga bidez ordaintzen nahi den 20 zentimo horiek ere aurretik langile klasei lapurtu izkioten diru kantitate batzuk izan diela eta orduan farsa guzti hori nahiko evidentea dela, ez? Beste batzuk ere haidi esaten, neurri ekologiko batzuk edo politika ekologiko batzuk balioko, horiek martxan jartzeko balioko dutela ere gauza hauek, eta jendek aukera aukiko dola zerbitzu publikok edo mugikortasun zerbitzu publikok eta erabiltzeko, baina nik uste bai guzti horren atzen agertzen nahi dana realmente badala egoera okertzen egongo dela orokorren langile klasentzat, baina konkretuki ez mugikortasun auzi horrekiko edo auzi horren klase izaera agerin gelditzen dela, azken fine mugikortasun egukatuko dolako privilegio bat izaten, langile klasek ez dulako aukera eukiko mugikortasun hori modu egoki eta seguru baten bermatu izateko, eta inorrez dela ahi ezer esaten auzi honen aurren, eta beharrezkoa dela behintzat, horren aurren, komentu dituen puntu horiek seinalatu eta horren aurreko mobilizazio eta antolakuntza hori sortzen eta indartzen hastea. Bai, oso komentutakoarekin eta gainera orain txertan ari gara gasolinari buruz hitz egiten, baina hitz egin genezak elektrizitateaz edo zer gauza egunero ari gara inflazio oso handi bat ikusten, eta uste dut horreri garrantzitsua dela, gaur egun ematen ari den gorakada egunetik egunera oso handia den arren urteak daramatzan tendentzia orokor bezala ulertu behar dugula. Datuak begiratuta eta horrela duela 20 urte gasolinak balio zuen 50–60 zentimo artean. Gaur egun 2 eurotara heldu bagara, egia da gorakada nabarmena eman dela azken aldian, baina izan da urtetik urtera eman den gorakada bat. Eta esan dudan bezala, gasolina gertatzen den bezala, beste baliabide guztiekin gertatzen ari den zerbait da.
Bai, nik NATOren biltzarraren kontuari helduko diot, baina oso era laburrean esan dute ekainaren 29 eta 30 uste dut Madrilen egingo dela NATOren biltzarra. Eta hor alako adierazpenak eta dituztenak bai Sánchezek, bai Jens Stoltenbergek eta esan dute NATOren momentu historiko honetan, eta horrela esaten zuten herrialde aliatuen batasuna eta kohesioa indartzea dela helburua, eta esaten zuten etorkizuneko erronkei erantzuteko kontzeptu estrategiko berri bat garatuko dela biltzar horretan. Zabaltzen dituzte alako lasaitasun, segurtasunaren izenean alako lasaitasun mezu bat izango balitz bezala zabaldu dute biltzar honen berria. Nork eta mundu mailan momentu honetan, mundu mailan antolatzen den erakunde kriminalenetako batek. Eta esaten digutenean erronkak ditugula eta erronka horiei aurre egiteko batasunaren bila doazela kontuan izan behar dugu beraientzako edo NATOrentzako erronka zer den, eta erronka da mendebaldeko herrialdeen hegemonia kapitalista bermatzen jarraitzea, aberastasuna gero eta esku gutxiagoren arteko lehian dagoen honetan, eta horretarako NATOren zabalpenarekin eta ekialderako zabalpen horrekin ere jarraitzea. Eta horretarako beharrezkoak diren sarraski guztiak egingo dituzte. Eta ez dezagun ahaztu, adibidez, Yemengo gerra 2014tik martxan dagoena, NATOk armekin zuzenean lagundu duena, eta NATOren parte diren herrialde askok zuzenean parte hartzen dutena, eta ez dakit 357.000 hildako baino gehiago utzi ditu momentuz. Zer gehiago ez baduzue, aktualitatearen atal honetan nahi nuke aipatu baita. Azkeneko aldian hemen egon zinetena herrialde katalanetako eztabaidan inguruan aritu ginen hitz egiten, eta tira azken egunetan jakin dugu gertakari bat eman dela, hain zuzen Arraneko zuzendaritzak Valentziako talde osoa kanporatu du antolakundetik, argudiatuz desadostasun politikoak eta kritika publikoak onartezinak direla eta zatiketa eragitea leporatuta. Eta hemen zaudetela hitz egin nahiko nuke zuekin nola ikusten duzuen neurri politiko hori. Bai, hor nik uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea Arranek, kasu honetan Valentziako Arran taldearekiko hartu den jarrera bat burokrata, ez? Eta, beraiek irakurketan osargi adierazten duten bezala, hau publiko egitearen eta inkluso ateratzen lehenengo gutuna publiko egitearen arrazoia zen denbora luzean zehar eztabaida politikorako espazioak eskatu ostean, barne kritikak egin ostean eta marko ezberdinak eskatu ostean, inoiz heldu ez den horri erantzun bezala atera dela hau publikoki, ez? Orduan, beraiek ere seinalatzen dute nolabait kritika hauek egongo ez balira bezala jarraitzeko edo egin dutena izan dela isiltzea eta esagertatuko ez balitz bezala jarraitzea. Orduan, interesgarria da hor, beraiek gutunan adierazten zuten bezala, adierazten zuten borondate komunista bat, eta zentzu horretan ere ezker independentistarekiko belaunaldi haustura bat ikusten dugu behintzat Arranen baitan, gazteriaren artean. Eta horrela interesgarria nola beraiek esaten duten gutun, aterazen lehenengo gutun hori Arraneko 25 asanbladek sinatu dutela, 25 asanbladek bat egin dutela, kopuru oso handia da, eta ikusi beharko dugu ere Valentziakoak ze funtzio betetzen duen horretan, nolabait irakaspen bezala zer ez den egin behar Arranen jarraitu nahi baldin badute, edo dena delako. Orduan, baita ere esaten nuen jarrera burokrata horren adibide argia. Bai, eta hor gainera, bai azpimarratzea ez, Katalunian ikusten ari garena hemen ere gertatu izan da, gertatzen da, eta oraindik gertatuko da, aurrekoan ere esaten genuen bezala, pixka bat sozialdemokrazia langileriaren artean legitimitateak galtzen ari den momentu horretan, beraien proiektua salbatzera begira horrelako bide desesperatu bat hartu dutela, horrelako jarrera
bistan dauden jarrera burokrata batzuekin eta egozten diete hauei antolakundea banatu nahi izatea edo haustura bat eman nahi izatea. Eta nik esango nuke haustura emana dagoela, haustura ekonomiko bat emana dagoela, eta kontua da horrekin zer egiten dugun guk haustura politiko bat edo haustura politiko bat ematen da edo jarraitzen dugu klase ertainaren interesak soilik defendituko dituen proiektu ez deus bat jarraitzen. Bueno, honekin itxiko dugu aktualitatearen atala eta gaurko gaian sartuko gara. Bueno, kurtso honetako Burdinesiako denboraldiko azken saioa izan dengo dela kontuan izan da, gaurkoan kurtso honek eman eta utzi digunaren errepaso eta balorazio batean zentratuko gara. Horretarako, lehenik eta behin, kurtso honetan bizi ditugun auzi koiuntural garrantzitsu honetan sartuko gara. Bueno, kurtsoa pandemiaren eta neurrien amaierarekin hasi genuen, eta horren atzetik etorri direnak ez dira xamurragoak izan, gogoraratzeagatik apur bat, alde batetik estatuaren partetik erreforma ezberdinak ikusi ditugu, horien artean lan erreforma eta segurtasun nazionaleko legea, besteak beste, ekonomikoki nabarmena izan da ere bizitzaren garestitze bat eman dela, eta ematen ari dela oraindik ere argindarraren igoeratik hasita, aipatu dugun gasolinaren igoeraraino, eta hain zuzen inflazioaren eta suministro gabeziaren auziak hartu duen pisu alde batean eta soldataren gainbera bestean. Eta tira geopolitikako esparruan aipatzekoa da ere Ukrainiako gerra eta bertan bizitako gatazka. Tira gertakari hauek guztiak lotura dute beraien artean eta lotura horretan sakontzea eskatu nahiko nizueke lehen puntu honetan. Eta beraz, ikasturte honetan egon diren aldaketa ekonomiko eta politikoak aztertzearekin batera utzi ditugun testuinguru apur bat ezaugarritzea. Bai, nik uste justo kurtso hau nahiko baliagarria izan dela alde batetik azken urtetan edo mai gainen jarri dien hipotesi ezberdinek baieztatzen juteko, esango nuke, edo hoien baliozkotasun bat demostratzen hasteko behintzat, ez? Azken finean, mugimendu sozialistatik behintzat, azken urtetan mai gainen jarri den hipotesitako bat bai izan da kapital metaketan krisi testuinguru bat bizi degula, ez? Eta horrek forma ezberdinek hartzen ditula, eta horiek gero targigo ikusteko baliagarria izan da kurtso hau, bai, krisi belikoi dagokionez, krisi sozialai dagokionez, ekologikoi dagokionez ere lehen komentau deu, eta alko genuke pixkat kronologia batin guzti horrena, azken finean izaten dielako ere gatazka batzuk oso momentuko albeste horiekin edo impactatzen dugutena, baina gero ere azten zaizkigunak, ez, eta alaren ikustet bai kontutan euki barra aukeula momentun ematen nahi dana eta etorriko dan hoi ere ondo aztertu behar ditugula azken finen oso goizdalako esateko hipotesi guztiz baliozko diela eta nola gertauko dena, ez? Baina bai pixkat aurretik ere albistetan komentatzen egon genaken nik ustet epe motzen edo nahiko ikusgarria dela zu komentazuna, ez? Inflazio nabarmen bat ematen nahi dela eta horrek langile klaseko jendarte hortan edo ditun ondorio penagarrik, beraien soldatatik aidalako guztioi erautzen edo lapurtzen esango genuke, baina era beren nola egin saiatzen oraindik ere soldatak mantentzeko politikak martxan jartzen, politika sozial bezala presentatzen dituztenak, eta horrekin nahi duten gauza bakarra epertaina badala kapital ziklo berri bat reaktibatu edo kapitalan reaktibazio bat eman, azken finen etekin tasak mantentzen jarraitu ahal izateko, ez, eta hoi lortuko duten edo ez dakigu, baina seguramente hoi lortzen ez bada ere orduan etorriko da benetako austeridadea, murrizketak eta egoera ez da oraindik xamurragoa izango, de hecho bastante okerragoa izango da. Lortzen bada ere uste tepe luzean nahiko nabarmena dela, adibidez aidela saiatzen oain martxan jartzen dien politika ezberdinekin, soldata erregimen berri batzuk ezartzea, ez langile klasen bizitza forma berri batzuk ezartzea, eta gero ikusi dezakegu gero eta langabe gehiago ditun gizarte baten, lan gutxigo behar dona, soldatan garrantzien jaisten nahi dan gizarte bat, ez, zeharkako soldatan nahi gotzen nahi dana, RGI edo laguntza sozial ezberdinek dauketen importantzia. Eta nik uste pixkat guztioi edo gertatu daiteken hori baieztatzen juteko kurso bat izan dela, ez? Baieztatu dalako proletarizazio prozesu amaigabe bat, tendentzia guztiz autoritario, eta behintzat, hoi aurrean emateko edo analizi horiek behintzat garatzen juteko baliagarri izan den kurso bat izan dela. Bai, nik esango nuke pandemiak etorkizuneko gizarte ereduaren oinarriak
jarri zituela pixka bat lehendik ere bazetorren krisialdi hori azeleratu egin delako, eta hori, bai bankarien eta enpresarien edo orokorrean oligarkia finantzieroaren etekin ekonomikoa bermatzeko ematen ari dela langileriaren soldaten alako sakeo izugarri bat, askotan hitz egiten dugulako proletarizazio prozesuaz eta ematen du zerbait oso abstraktuari buruzari garela, baina gu guztion bizitzetan eragina izaten ari den zerbait da, bai alde batetik zuzeneko soldatari dagokionez prezioen gorakada, aipatu dugun prezioen gorakada izugarri horrekin, maiatzeko inflazioa adibidez 8,7% izan da, edo argindarra urtebetean 400 piko igo da eta bar, baina bai beste alde batetik zeharkako soldatan ere, eta zuk esan duzun moduan, orain gero eta garrantzia handiago hartuko duz zeharkako soldata horrek, pixka bat zerbitzu publikoen alorrean eta ematen ari diren privatizazio eta murrizketak hori ere langileriaren soldata sakeatzeko beste modu bat dela. Bai, adibidez hori nahiko argi ikusten zanez, komentazula argin presiona eta hoi, azkena Sánchez nola agertuan esaten argin gaineko beza edo 10%-tik 5% jetxiko dola ez, baina aldi beren nola egean egunero ikusten maksimo historikotan daula argin presioa ez, eta horrek nola demostratzen nahi dela erabiltzen politika batzuk hoi ezkutatzeko, baina batzetik dauna da langile klasen soldatan lapurreta etengabe bat, eta eraberen disiplinamendu bat bizi forma berri horiek onartzeko, adibidez agertzen dienen esaten, nahiko pargarri da, ahorro energetikoa nola burutu dezakezun, erakuste dizun txosten bat edo eraikin publikotan mugatuko dutela temperatura, 25 graduta, eta ikasi behar dugula hola bizitzen, eta gaina forma ekologiko bat dala, eta hola ez. Eta beste alde batetik ere, adibidez nola galdutzen da argi soldatan garrantzi edo soldata zuzen horren garrantzia jaisten nahi danen, adibidez bizitzeko gutxineko diru sarreran auziez eta holako laguntzak hartzen nahi den garrantzia, eta batez ere bizitzeko gutxineko diru sarreran nahiko polemikoa izan zalako pandemian zehar Podemosekin eta egia dela holako laguntza batzuk lehen momentu baten agertu daitezkela gutxien dauketen horiei laguntzeko forma bat, eta aurpegi sozial bat ez gobernuna, baina kontutan eduki barra ukeula eta hori ofensiba ekonomiko orokor baten baitan kokatu barra ukeula eta adibidez robotizazio eta digitalizazio garrantzi berezia hartzen duen sistema baten lanak gero eta gutxigo izango da, eta ez horren beste garrantzi eukiko, oso importantea izango da lan indarran prezioi aldangileena murriztea, eta hortan asko laguntzen du, eukitzea diru laguntza sozial batzuk miseria bat diena, 200 euroko mobide bat, jendea ohitzea bizikalidade horta, eta horrek presionatzea lan indarran presion beherakada bat, eta eraberen laguntzen du ere, behin-behinekotasune, lan partzialak edo lan ez jarraiak eta errazteko mekanismo bezala ere funtzionatzen du, ez? Azken finen jendea goitzen dalako miseria horietara eta laguntza horiekin bizitzea, eta horregatik zaberlen ere soldata erregimen berri bat ezartzen dela olako laguntzakin, eta importantea dela laguntza hauek ere aurpegi sozial bat erakusten baute ere horren atzetik izkutatzen den guztioi mai gaineratzen jutea. Interesgarria dira, aipatzen zenituzten tendentzia guzti horiek edo tendentzia kapitalista guzti horiek ulertzeko nolabait ere aztertzea etorri berri diren erreformak edo datozen hurrengo erreformak. Nolabait ematen diolako tendentzia guzti horiek oinarri juridiko bat eta lege zerrenda baten bidez edo ikus dezakegu zertan datzan aipatzen dugun ofensiba ekonomiko, politikoa eta dena delakoa, ez? Orduan, dauzkago batetik aipatzen genuen pandemia, ez? Pandemiaren irtenbide gisa planteatzen ziren Europar funtsak, baina nolabait eskutuan ere datozela austeritate neurri batzuekin eta erreforma pakete batekin nolabait estatuek bai ala bain martxan jarri beharko dituztenak, diru sarrera horiek jaso nahi badituzte behintzat, eta horri oso lotuta ere daukagu lan erreformaren auzia, ez? Saldu zaiguna ere PPek martxan jarri zuen lan erreformarekin haustura bat suposatuko zuen erreforma bat bezala, langileriaren lan baldintzak hobetuko zituenak, eta azkenean,
asko onartu dute PP-renarekin ez daukala desberdintasun handirik, azkeneko momentuan ere ezkerreko alderdi batzuek atzera bota zuten bai asko ematearena, baina azkenean onartu da beste erreforma askoren ostean baita ere, eta azkenean ekarreko duena finean izango da, erteak etorri direla gelditzeko nolabait, fijo temporalak sortzearena, nolabait ere hor trampeatzen delarik langabeziaren tasa guztiak, eta guzti hori. Nolabait errealitatea eskutatzera datorrela, baina azkenan Europar Komisioak eskatzen dituen datuak trampeatzea beste helbururik ez du diru-sarrera horiek lortu ditzaten. Eta ez da egongo benetan langileriaren bizi baldintza edo lan baldintzetan aldaketa sustantzialik edo aldaketa errealik. Bai, eta ikusi dugun aipatutako krisi horrek eta beste kapitalmetaketa ziklo batera moldatu behar honek dakarren ofentsiba ekonomikoak eta dakarren langileon bizitzetan dakarren sarraski horrek nola behar duen beste hanka oreka hori mantentzeko ofentsiba politikoa dena. Zentzu horretan aurten bai gobernuen aldetik tendentzia autoritarioak areagotu egin direla, horretan gainera pandemiak zabaldu zuen testu ingurua oso baliagarria izan zitzaien, bai poliziaren eta kontrol sozialaren aldetik azelerazio izugarri bat emateko edo lege ezberdinak onartzeko, hor legeen artean gainera aipatzekoa egiten ari diren segurtasunerako lege nazionalarena eta horrek zabalduko duen testu inguruarena, egoera konkretu batzuetan zehazten da badibidez terrorismoa, krisi ekonomikoa, epidemiak, desinformazio kanpainak eta bar, eskumena ematen dio estatuari segurtasun lege hau aplikatzeko eta horrek esan nahi du errepresioa guztiz zilegia izango dela estatuak baimentzen ez duen edozein ekimenen edo jardueraren kontra. Eta hau argi izatea dela langile klasea kontrolpean izateko bitarteko oso eraginkor bat edozein erantzun sozial ekiditeko asmoz, aurretik aipatu dugun testu inguru gogor honetan egon daitekeen edozein erantzun sozial ekiditeko asmoz langileriaren aldetik. Eta hanka politikoa aipatzen duzula, ezinbestean testuinguru honi eta gertakari guzti hauei erantzun politiko bat eman behar zaie, eta zentzu horretan nahiko nuke puntu honetan sakontzea alderdi politikoek zein erantzun mota ematen dieten egoera guzti hauei eta ematen dituzten erantzun hauek zein norabidetan ematen diren. Bai, nik uste egoera, oain arte aipatu duen egoera ekonomiko guzti horrek bai aukera eman dola ere demostratzeko termino politikotan ezker eskuin politika dikotomiko horrek edo dauken kontraesan faltsue eta hor sozialdemokraziak ere jokatzen duen papera, ez? Azkenez, gaur egun, orokorren ezkerraz hitz egitea nik uste kokatu behar dugula kapitalan ezkerraz hitz egitea bezala, hau da kapitalan logikatik kanpo kokatzen den politikaik ez dara existitzen errealki, politika instituzionala ez dela zerbait neutrala, nahiko evidentea da, eta politika horren gestioako markak eta burokratak kolore desberdinetako kaldiela izan, eta nahi duten ideologiaz jantzia daitezkeela, baina gero aurrera eramaten dituzten politikak oso esan ez kapitalan logika hori erantzutea juten die, evidentemente, batzuk proiektu sozialdemokrata, bestek liberalagok martxan jarri ditzakete, baina benetan horren atzen diskutatzen dan kontraesanik ez da benetan existitzen ez, eta orduan hori bastante argi geltzen da adibidez sozialdemokraziak martxan jartzen dituen politikekin, eta oso argi ikusi dugu bai Espainiar estatuko gobernun, PSOE, Podemos gobernu superprogresista, askontzeko komunista, ez dakitzerrekin eta jarri ditu, hain arte komentar ditugu erabaki guzti horiekin ez, eta nahiko egoera antzeko ere gertatzen da Euskal Herrin konkretamente Bilduk hartu dituen posizioekin,
naiz eta saiatzen den denbora guztien bere aurpegi radikalena demostratzen, eta adibidez, lehen komentatu lan erreforma horri ezezko bat ematen, baina gero ezkezko horrena aurretik badaude baiezko asko, Europar funtsetan, Espainiko aurrekontutan, baldintzatzen dutenak gero olako erreforma guzti horiek ematea, eta orduan da, tirar la piedra y esconder la mano, ez? Eta nik uste horrek evidentzi bat utzi dola, maila politikon behintzat beste termino batzutan lan iten hasteko behar izan bat edo mai gaineratu dorako. Bai, azkenean, errealitatea da ofentsiba ekonomiko eta politiko honek ez duela oposizio erreal bat eta oposizio antolatu erreal bat topatzen martxan jartzen dituzten neurri hauen aurrean, ez? Horregatik ari dira horrelako basakeriak egiten. Azkenean honek ere exigitzen du ofentsiba honen aurrean independentzia politikoz jardungo duen mugimendu errealak antolatzea, eta baita ere hortik dator programa askotan aipatu den sozialismoaren emergentzia hori, ez? Eta guzti honek ere ematen diola aukera bat azkenean despolitizazioa nagusi den garai hauetan, eta ikusten dugunan ere abstentzio tasa gora doazen garai hauetan, badagoela politika egiteko beste modu bat, eta badagoela politika bat aurre egin aldiona gertatzen ari den guzti honi, ez? Orduan ez da kasualitatea, lehen aipatzen genuen arranen gertatzen ari dena edo, baina beste zenbait lekutan ere ematen ari den sozialismoaren emergentzia hau edo. Bai, eta zentzu horretan horri lotuta sozialdemokraziaren alarmak ere piztu direla esango nuke, piztuta bat zeuden, baina are gehiago piztu direla esango nuke, eta zentzu horretan zer esana ematen ari da kurtso amaiera hau. Ikusten delako sozialdemokraziaren aldetik alako mugimendu hau bera ukatu eta desagerrarazteko alako estrategia bat jarri duela martxan, eta intoxikazio kanpaina hori ja oso modu agerikoan ari da gertatzen. Gezurren bidez, manipulazioaren bidez, eta asko pertsonalismotik eta batez ere arrazoiaren eta eztabaida politikoaren gainetik edo horren baztertze batekin, ez? Gatazken arrazoia alboratuz eta gertakari konkretuetan jarrita fokoa pixka bat mugimendu sozialistako militanteak ze gaiztoa garen adierazten behin eta berriro edo argumentuak mahai gainean jartzen diren aldiro horiek baztertuz eta gezurrekin erantzunez. Gure partetik bai esatea, beharrezkoa dela, uste dut, forma independentean lan egiten jarraitzea, eta halako egoeren aurrean ere, egoerari berari aurre egiteko prestutasun bat agertzea, eztabaida politikorako prestutasuna adieraziz, eta adierazi da, baina joko zikinen aurrean eskarela isile geratuko eta eskarela isile geratu behar. Gure partetik errespetuzko konbibentziarako marra gorriak edo non dauden oso argi dago, eta ere bai argi izatea guk ez dugula denaren erantzunik, eta hori horrela da, guk ez dugu erantzunik, baina behintzat erantzun egokien bilagoaz, eta horrekiko konpromisoak ekarri gaitu ona. Eta bide horretan, langileriarentzako momentu gogor honetan, aterabide faltsu bat suposatzen duten proposamenak baztertu egin behar ditugu, eta are gehiago seinalatu egin behar ditugu, eta horretan jarraitu behar dugu, beti ere kritika politikoaren bidez. Eta, pixka da maitzeko bai testu inguru basati honetan zuk esan dako, proletargoaren independentzia politikoa garatzearen eta edatzen jarraitzearen behar izana, eta benetan gure interesak eta defendatuko dituzten tresna eraginkorrak sortzearen behar izana, eta horretarako badaukagula erronka handi bat antolakuntza hori garatzeko eta antolatzeko baldintza horiek ere, antolatzeko baldintza minimoak ere, beraiek ere bermatu beharra daukagulako momentu honetan. Eta erronka potolo hori kontutan hartuta eta apuntatuta itxiko dugu gaurko saioa. Aipatu bezala denboraldiko azkena izango da, baina iraian itzuliko gara berrikuntza gehiagorekin. Eskerrik asko neskak etortzeagatik eta eskerrik asko kurtso osoan zehar guri entzuten eta ikusten egon zareten hori. Hurrengora arte.